askotan jarrita daukagu fokoa hirigunean, eta ez gara gehiegi konturatzen herrietan gertatzen ari denaz, edo gutxiago, niri gutxienez hori gertatzen zait askotan, tamainagatik ere logikoa da, baina iruditzen zitzaigun interesgarria ekartzea galdera bat, plan orokorrak herrietarako planteatzen duenaz, eta baita ere jaso diren alegazioetan, badaude alegazio asko norabide berdinean doazenak, eta eskatzen dute haien partzeletan, herrietaz ari naiz, beti aplikatzea ordenantza berdina, grado berdina eta eraikin tipo berdina, ezta? Eta pixka bat jakin nahi genuen udal gobernuaren iritzia horren guztiaren inguruan. Plan berrian, ordenantzari aldatu egin zaio izena, herriei dagokienez, lehen OR10 deitzen zen herrietan aplikatzen zena, orain da REUP, Residencial Unifamiliares Pueblos, aldaketa bakarri da izenean, gradoak berdin planteatzen dira, esatea partzela bakoitzari ordenantza bat, grado bat eta eraikin tipo bat atxikitzen diola edo sartzen diola plan orokorrak, gradoak ez dira aldatu, lehen zegoen bat gradua eta bi gradua, eta orain ere bai, bat gradua dira etxebizitza tradizionalak eta bi gradua dira etxebizitza berriak, eta ondoren daude 5 eraikin tipo plan berrian, aurrekoan 6 zeuden, hor aldaketa ez dozu handia. Baina bai egin direla aldaketa nabarmen batzuk partzelaren tamaina minimoari dagokionez, eta baita ere eraberritzeen ondorioz egin daitezken etxebizitzaren tamaina minimoari dagokionez. Plan orokor berriak berak azaltzen du zergatik egiten den hori. Dakizuenez planteatu dira desklasifikazio batzuk herriei ere afektatzen dienak, eta hori nolabait konpensatzeko zer egiten da? Utziko da partzela askoz ere txikiagoak egin ahal izatea, eta utziko da etxebizitza txikiagoak ere egitea eraberritzeen ondorioz. Horrekin lortuko dira etxebizitza gehiago egin ahal izate herrietan, bai? Partzelaren tamaina minimoari dagokionez, pasatu da 800 metro karratutik 500 metro karratura. Eta horrek, logikoa denez, ahalbidetuko du askoz ere etxe gehiago egin ahal izatea herrietan. Adibide bat jartzeagatik, partzela batek baldin bauzka 1600 metro karratu, egun indarrean dagoen plan orokorrarekin, 2000ko plan orokorrarekin egin litezke bi partzela, eta beraz azkenean bi etxe, baina plan berriarekin, nola txikitu den 500 metro karratura, egin litezke 3, egin ahal izango dira 3, bai? Horrek, ekarreko du aldaketa bat, edo haunditze bat etxebizitza kopuruan, izan daitekena, 135, 140aren inguruan. Eta horrekin batera, badago beste aldaketa bat, eraberritzeen ondorioz, etxe zaharrak edo tradizionalak segregatu daitezke, bai plan orokor, indarrean dagoen plan orokorrarekin eta bai berriarekin egin ahal izango da, baina aldaketa bat dago nahiko nabarmena tamaina minimoari dagokionez. Indarrean dagoen plan orokorrarekin gutxienez eskatzen zen etxe bizitza berrituak edo zahar berrituak izatea gutxienez 120 metro karratu erabilgarri, eta plan orokor berrian hori txikitu da 85 metro karratu erabilgarrietara, bai? Horrek esan nahi du berriz ere, haunditze bat egon daitekela etxe bizitza kopuruan, zahar berritzeak egiten direnean, 125, 140 ingurukoa. Beste adibide bat jarrita, aurreko edo indarrean dagoen plan orokorrarekin, zuke baldin bazenukan etxe bizitza bat, 260 metro karratukoa, indarrean dagoen plan orokorrarekin egin zitezkeen eraberritze baten ondorioz bi etxe bizitza, eta plan orokor berriarekin 3 egin ahal izango dira, bai? Ondorioz, alegazio askotan, plan orokor berriari jarri zaizkion alegazio askotan, herritarrek eskatzen dutena da, eta herrietan partzelak dituztenek eskatzen dutena da, aplikatzea hain zuzen ere eraikin tipo hori. Eta denek eskatzen dute gradu batera eta eraikin tipo 5 pasatzea haien partzelaren kalifikazioa, eta horregatik galdetu nahi genion udal gobernuari pixkat eskaira horren inguruan eta gertatzen ari denaren inguruan. Zergatik? Guri printzipioz ideia berez ezaigu gaizki iruditzen, ze honen guztiaren helburua da
hazkunde vegetatiboari erantzun bat ematea, alegia herrietan hazkunde endogeno bat ahalbidetzea, hori ondo iruditzen zaigu, baina dauzkagu bi ñabardura egiteko. Lehenengoa da, etxe bizitza kuantifikazioan sartu beharko liratekela, eta hori gaur-gaurkoz ez da egiten, aipatu ditut bi aldaketa, partzelak txikitzearen ondorioz, esaten du plan orokor berriak 750 etxe bizitza egin ahal izango direla herri guztietan, baina gero kuantifikaziorako bakarrik laurden bat zenbatzen du, esaten duelako azkenean ez direla denak gauzatuko, ez zaigu oso ondo iruditzen, eta bestetik, etxe bizitza zahar berrituak 120 metro karratutik 85 metro karratura jeitsi izana minimoa, hori ez da zenbatzen inon, etxe bizitza kuantifikazioan, eta hori berez ez zaigu ondo iruditzen, ze azkenean, herrietan ahalbidetzen bada etxe gehiago egin alizatea, etxe horiek guztiak izango ziren hirian egin beharko ez liratekeenak. Horrexegatik, uste dugu kontuan izan beharko litzatekeela kuantifikazioan. Eta bestetik, uste dugu herrien hazkunde vegetatiborako ondo baldin badator ere, jarri behar zaiola, esia edo moztu egin behar direla, honen bidez egin nahi diren negozio inmobiliarioak. Eta adibidez zehatz bat jarriko dut. Gasteizko apezpikutzak eskatzen du alegazio batean, 8 herritan dauzkan apaizetxeak pasatzea gradu bat eta 5. eraikin tipo horretara. Zergatik? Ikusten duelako askoz ere lukratiboa dela 5. tipo hori, zeren eta apaizetxe bakoitzetik 4 etxe atera ahal izango ditu. Eta beraz, 8 etxe dauzkanean, 32 etxe egin ahal izatea da eskatzen ari dena. Negozio borobila.